Desberdintasunez jositako planeta bidegabe batean bizi gara. Herri pobretutakoen garapenari laguntzeko, herrialde garatu bakoitzak bere nazio produktu gordinaren 0,7% bideratu behar zuela erabaki zuten Nazio Batuek 1970ean. Horixe izan zen 0,7 mugimendu sozial ezagunaren sorrera. Bultzada horri esker, aberastasunaren banaketa desorekatuaren kontra erkidego eta udal gobernuek euren aurrekontuetan partida bereziak bideratu eta legeak onetsi zituzten. Gizarte justu eta bidezkoagoak sortzearren, herritarrek duten eskaerari erantzuteko sortu ginen, garapenerako gobernuz kanpoko erakundeak. Gure lanaren bidez, zenbait lekutan, osasunera eta ur edangarrira sarbidea izateko, eskolara joan alizateko eta emakumeek eta gizonezkoek eskubide eta aukera berdinak edukitzeko laguntzen dugu. Larrialdietan ere aritzen gara, uholdeak, urakanak, lurrikarak eta gerrak zein gatazkak gertatzen direnean. Euren garapenaren alde lan egiten duten txirotutako herri eta gizarteak laguntzen ditugu Euskaditik. Hezkuntza, osasuna, nekazaritza, gizarte zibila indartzeko eta herri indigenak sostengatzeko lanean. Halaber, emakumeek emakume izateagatik pairatzen dituzten desberdintasunak arintzen saiatzen gara. Euskal Elkartasuna munduko bazter askotara heltzen da. Gure ingurunean beste gizarte mugimenduekin batera, munduan pobrezia eta ezberdintasuna sortzen dituzten arrazoiak erakusten ditugu, eta sentsibilizazio kanpainak bultzatzen ditugu justizia sozialaren alde. Eta nola egiten dugu hau guztia? Munduko injustiziekin amaitzeko kezka eta konpromisoa hartua daukan euskal gizartearen aleginari esker. Erakunde publikoek, euskal gizartea diren aldetik, diru partidak bideratzen dituzte beren aurrekontuetan maila lokaletik abiatuta pobreziaren aurka borrokatzeko. Zati bat garapenerako gobernuz kanpoko erakundeen bitartez bideratzen delarik. Horrez gain, erakundeetako bazkideek gure lana egitea ere posible egiten dute. Beste mundu bat posible dela sinesten duten eta nazioarteko elkartasuna sustatzen duten 81 euskal erakundek osatzen dute Euskadiko garapenerako gobernuz kanpoko erakundeen koordinakundea. Gure helburua erakunde horien arteko lana koordinatzea, ekintza bateratuak bultzatzea, egungo lankidetza ereduari buruzko hausnarketa egitea eta erakunde publikoetan politika hauen jarraipena egitea da. Horrez gain, pobrezia, desberdintasunak eta giza eskubideen urraketa salatzen dugu eta garapen eredu justuago bat lortzeko alternatibak erakusten ditugu. Hori guztia funtsezko ideia batean oinarrituta. Gizonezkoei eta emakumezkoei eskubide berdinak aitortzen etzaizkien bitartean, herrien garapena ezinezkoa da. Urte askotan Euskadiko lankidetza politika publikoak erreferente izan dira, eta hala izaten jarraitu behar dute. Lorpenak ukaezinak diren arren, erronka handiak ditugu oraindik. Konpromisoak bizitzen eraldatzaile direlako. Aldaketaren alde ezetz batu.